lehenengo plenoa aurrekoe, eraketa plenoa izen zen, hauxe da lehenengoko plenoa, agintaldi honetakoa. Pleno hau ere berezia izaten da, pleno honetan lehenengoko erabakiak izaten dire, baina egia da ez dela egoten edo bentzagut gai zerrendan, oingoan ez daukagulan aparteko gai ez da bai da, edo bozkaketa eskatzen dutenak, dira funtzionamenduzkoak eta bai batzordetako ordezkariak eta bestelako olako izendapena. Eta hoxe, informazioa dokumentu batean eta hori da dokumentua erakutsi nahi nebana eta ez dena posible izango, baina eguneratuta dago eta gaur ogarren bat edo badago zera irikatuko bagenduen eguneratu eta iratzeri pasako neuskizo hartaz batera behatzeko. Esan dutzuten moduan, lana galtzen dozuenok eta justifikatu beharra daukazuenok, hori solori esan, eta gaur ere erabakiko dira baita ere dieta eta diru laguntza horrek, eta batez be dieta plenoko zinegotzi ordezkari politikoek jasoko dituzuenak, hori ere, pentsatzen goritirekin berbain beharko dozuela, kontu zenbakia, eta gauza horrek talde politikoen eraketaren bat egia da, aurreko akta aurreko akta onartzea, hori printzipioz gainera, justu hemen bialdute dago zago ordezkari. Listo, talde politikoen eraketa, talde politiko biak eratu dira, EH Bilduko talde politikoa eta EAJ-ko talde politikoa, ez da horrela direzizkian Luise. Talde politiko hauek eratzeak zer suposatzen du, talde politiko moduen funtzionatzea, bosera maile baten bitartez eta eta gero dietetan ere, talde politikoa eratuta dagoen ezkero, dieta zehatz bat, zinegotziko, hilean, diru laguntza bat, jasotzen duela talde politiko bakoitza. Hori eskaera eginda dago, epe barruan eta aurrera. Alkateak hartutako erabakien berri. Badaude izendapen batzu, alkateak egiten dituenak, ez da plenoko edo osoko bilkura honen eskumenekoak, horretzek dira alkate ordeen izendapena, tokiko gobernu batzordeko kideenak eta zigor espedienteen instruktorean. Orduan, alkate ordeak izango dira orden honetan, igual bidali nuen dokumentuan ez zegoen ordenean, Leire Marko Erkiaga izango da lehenengo alkate ordea, Garbiñeido eta bigarren alkate ordea, eta Marieli Duarte hirugarren alkate ordea. Eta bizunez, alkate ordearen egiteko dira, alkatearenak, beti ere, alkateak izendatzen dituenean, alkatea bera ez dagoenean, edo ezin duenean, tokiko gobernu batzarraren inguruko erabakiak, alkate ordeak izaten dira, tokiko gobernu batzordeko kideak izaten direnak, eta gero eskaintza ere egin zaio beste alderdi politikoari, hemen ordezkaritza duen beste alderdi politikoari ere parte hartzeko, eta EAJak ez esan du, ez du parte hartuko tokiko gobernu batzordien. Hortaz, tokiko gobernu batzordien, Garbiñe, Ido eta Leire Marko Erkiaga eta Marieli Duarte eta alkatie neu osatuko dugu. Zigor espedienten instruktorearen izendapena, Mikel Urki izango da, zigor espedienten instruktorea, instrukzio kontua da, sinatze kontua da, eta ez dauka beste zerarik. Batzorde, alkateen proposamena, egiturari dagokionez. Egiturari dagokionez, aurreko agintaldian ere, 3 bloketan egituratu zen udala, oso ondo baloratu izendabe egituraketa horretan, eta esain bat saietan, eta egitura berdinarekin jarraituko dugu, antolaketa, herritartasuna eta lurraldea. Bloke bakoitzaren azpian, egongo lirateke, beste arlo ezberdinak, Antolaketaren barruan sartuko litzateke, gehiago igual udal barruko funtzionamenduari dagozkion gauzak, horre dira giza baliabideak, ogasuna, informatika eta digitalizazioa, arlo hori ere apur bat bere izina izan dugu, orain arte ez da egon. COVID-ak gauza asko erakutsi dizkigu eta horreganak txertatzen joan bakara administrazio publiko bezala, eta beste arlo bat komunikazioa, komunikazioari lanketa edo tratamendu berezia emanez. Antolaketa
bloke honek, suposatuko duke batzorde informatibo bat, nun bloke honetan sartzen diren erabakiak landuko genituzken, eta hor arduradun politikoa alkatea izateke, kasuetan Uriarte Lasa, teknikari koordinatzailea Goretti Maia Garai, besteak beste ogasun kontuak eta sartzen direlako, orduan langile espezialista bat dago. Udal gobernuko kideak, bertan azaltzen diren beste izen batzuk, eta dira Leire Markoelkiaga eta Kaieta Arrate, eta EAJ-ko ordezkariak izango lirateke Asier Urruzuno eta Luis Egurrola. Orduan, batzorde hauek deitzen direnean, printzipioz, bertan gure proposamena esan, bilerik behin gutxienez jartzea, joango gara ikusten funtzionamendu eta gure erabaki liteke hilean behin, geu ere neurria hartu behar diogulako. Batzorde hauek ere dieta izango lukete, eta 60 euroko dieta dauka egitea. Goizez izaten dira, eta pentsatu dugu ostiral goizetan izatea, ze behar bada lan kontuetan, edo ikasten zabiltzatenak, edo izan daiteke egunik libreena. Herri-txartasuna blokean, arduradun politikoa Marieli Tuarte izango da, bera izango da, beraz, bloke honen azpian dauden arlo guztien ardura eramango duen arduraduna. Teknikari koordinatzailea Lorea Zelaia izango litzateke, eta idazkari lanak ere berak ingo lituzke. Udal gobernuko kideak hemen asko gaude, bai alderdi batek eta bestekoa, besteak beste arlo asko hartzen dituelako bloke honek. Mikel Urkia, Kaieta Arrate, Garazi Azpiri, Garbiñedet, eta ni neue bertan egongo nintzateke, eta EAJ-tik Ales, Larrinaga, Fran Rueda, Irune Duralde eta Luis Egurrola. Herritartasun honetan ze arlo sartzen dira, horrela banatu dugu arloak, kultura eta jaia, hezkuntza aisialdia eta gazteak, nahi zen dugu, hezkuntza orain arte ez da duki bere arlo propioa eta pentsatzen dugu duki behar duela, eta hor sartuko genituzke aisialdian lotutako proiektuak, eta bestela jorgetan, masekin ditugun harremanak, edo eskokatearekin egiten proiektuak, eta gazteak. Horrekorea, Sorbin Zulo, eta Euskara, lehenbe Euskara arloa existitzen zen, harrera eta aniztasuna, horreri ere arlo berezi bat motien pentsau dugu, kirola eta osasuna, lehen kirola esana, orain kirola eta osasuna, deitzea erabaki dugu, beste gauza asko ere sartzen direlako kirola deitzen dugun esparru horretan. Eta berdintasunari be, berdintasuna, zaintza eta ongizatea. Deitzea erabaki dugu, zaintzaren gaia ere hor txertatu nahi zen dugula. Bidali neuzun proposamenan, arduradun politikoak beha sartzen jatzuez, horrek ez dira gaur izendatzeko derrigor eta olakoak, orduan honek informazio utza da, jatzuena. Eta azkenengo blokea, lurraldea, deitzen da blokea, arduradun politikoa alkatea izango da, Uriarte Lasa, teknikari koordinatzailea Eneida Gantzegi, udal gobernuko ordezkariak hemen Kaieta Arrate, Leire Markoelkiaga eta Garbiñedet, eta EAJ-tik Luis Egurrola, Fran Rueda eta Asier Urruzuno. Lurralde honetan zertzuk sartzen dira, orain arte sartu izan da, ingurumenari lotutakoak, orduan hor ingurumena, zaborra eta energia deitu dugun bloke bat sortu da. Hirigintza hori izan lehen potentiena, beti hirigintza ez da, urbanismo deitzen zen da. Merkataritza sustapen ekonomikoa eta turismoa, dana bloke batean sartu dugu. Eta interesgarri ikusi dugu beste arlotxo bat sortzea, auzoak eta parte hartzea. Auzoak ere beti apur bat beti kanpo gelditzen ziren, da nola batxeko tratamendu bat, auzo batzarrak egiteko asmoa dugulako, lehen aurreko aurreko legislatura urtean 2 aldiz egiten zituenak, eta orduan nahi izan dugu arlo berezi bat eman eta jarraipen berezi. Azpi batzordeei dagokionez, ez dira gaurko gaian sartzen azpi batzordeak, ze hauek azpi batzorde hauek dira batzorde irekiak, esan daigun, horrek ere jai batzordea, edo kultura eta kirola maila, euskara batzordea. Batzorde horretara, Luis ere komentatu nionez, izendatu dezakezu zuen ordezkariak, eta horiek ere jakinarazi, arduradunei eta funtzionamendurako da, batez ere, zure bakoitzak zuen gaiak eramango dituzuelako, baina ez dira derrigor gaur ere horrek ez dira izendapen ofizialak eta gaina irekiak dira, bat egon daiteke apur bat ordezko batzorde horretan, baina nahi beste ordezkari agertuak dira eta herri-txarrak parte hartu dabe. Orduan hortxe, baina dokumentuan, agintatutako dokumentuan jasota
daukaguz. Beste izendapen batzuk dira, organo kolegiatuak edo goitok, ezta? Badaukaguz beste ordezkaritza batzuk, udaletik kanpoko egiturakoak direnak, hau da ez dira udalbarruko egiturari dagokizunak, da udalak ordezkaritza bat izan behar dauen bestelako organoak. Eta horretxetan, batzutan, gehienetan, udal gobernuak dauka ordezkaritza, baina kasuren batean, beste alderdiak ere ordezkaritza izan dezake. Orduan, mankomunitateari dagokionez, udal gobernutik lege markoia gaioango da ordezkari, eta EAJ-tik Luis Egurrola. Printzipioz guri, ez tozku eskatu ordezkorik, Gaitu nantzen jasoneri eta jasonek izozten ez da aurre ikusten guztiak izan ideia, ez gure ordezkoan ez da ez dakit, onartzen man amakomunazkoan ordezkorik ez dotea. Goratzen zara, niri joan nintzen egin boizera eta plenotik pasau behar izan zinen du ordezko bat eskatuta. Igual egin behar da, arazo bat barego, zuek ezin zailako gole, igual beste izan bat, edo itxi aldozue gaur esan da behitu hori gertatuko balitz, ez dakit zer, bere jasoneko izaz haustan, nahi oso moduen, Ni jasota daukat ja, biztu dut mikrofona bazkana, jaso dotea, ordezko beharko balitz, Ales Larrinaga joango izateke eta gure kasuan ordezko beharko balitz, Marieli Duarte. Learti bai fundazioan iratzela egongo da ordezkari, landa garapenean Kaiet Arrate, Eudelen iratzela kasu batzuetan alkatea izan behar du bai ala bai, eta horantxe doa. Ueman, lau ordezkariak hemen aldatu egiten dira, orain arte bi ziran eta orain ez Laura biztanle kopurua gaitxik. Orduan, hemen bai bi alderdietakoak eta botere korrelazioan eta izango ginateke iratzela esan Marieli Duarte Garbine Ildoetan eta Irune Duralde. Abisatzen dizutia Irune, irailaren 23an batzar orokorra taunen, abisatu duzuen. Orduan, horretxe doa. San Roque Gotetzeko patronatuko lehendakaritza be alkateari dagokio, beraz iratzela be ordezkari, Urpartzuergoan iratzela eta ordezko Garazi Azpiri pentsatu dugu, ez dakit ordezkoak horrezkatzen da. Eskola kontseilua beko bentan Garazi Azpiri izango da, eskola kontseilua baina Markina BHN institutuan iratzela baina bertan ja ezagutzen dutela perfekzionamentua. Eta gero, ez dugu euki zerrendan, baina egia da eskatu dozkuela aurreskolen Partzuergoko ordezkaria. Eta Garazi Azpiri. Gero badago ez izendapen batzu, baina ez dira organo kolegiatuak, lagunko gira Amaia joango da, eta Leire gure kasuan ere, baina horiek ez dire plenotik pasatzekoak. Dieta eta diru laguntzei dagokienez, batzorde informatibo horietan, 3 blokeko batzorde horretan, 3,20 euroko dieta esarriko da, lehen be dieta bardina egon da, osoko bilkuretara etortza gaitek 120 euroko dieta esartzera baki dugu, ikusten duzuenez, zertxo bait txikiagoa da aurreko agintalditik, hori guk nahi zen dugu konpentsatu, zinegotzi gehiago izango gara, eta beraz kostoa be gehiago handitzean, apur bat kostori konpentsatu nahi zen da. Egoera ekonomikoa ere, ez da lagoko beharko lukeena, edo, ez? Eta gero talde politikoi lehenera aipatu da bezala, bitaldeak sortuta daude, 81,32 euroko diru laguntza zinegotziko hilean. Honek zesan nahi da, 81,32 bider 6 EAJ-an taldeari, eta 81,32 bider 7 EH Bilduri. Gogoratu hemen ere, identifikazio fiskaleko zenbakia eta kontu zenbakia eta dana goritiri pasatu behar zaiola honek diru laguntzok jasotzeko. Diru laguntza jasotzeko edo dietak kasuan, dieta jasotzeko baldintza izango da batzordera asaltzea. Hau da, ez da torrena ez du kobratzen, gaudalik pagatzen duela, baina ez da izango kasua, eta aukera egongo da zumbitartez konektatzeko. Zumbitartez konektatzeko beti ere justifikatutako arrazoiren bat tartean. Guk batzu jaso genituen, beste egoera bat etorri zaigu erabatzilegia, ikasten kanpora doana aukiko du aukera, eta justifikatutako egoera horietan, dieta ere jasoko luke zinegotzean.
kasu batzuk, jaso ditugu, jakina. Kasu honetatik kanpo gertaeraren bat gertatu daitekeela guk igual aurreikusi ezaguna, bai gaineratzen da eta ez dago problemarik. Gaixotasuna, lana, ikasketak eta familia eta lana uztartzea. Orduan kasu horietan, aukera egongo da zuen bitartez. Eta beti ere kamera piztuta eta liberazio duten ordezkariei etzaile dieta ordainduko. Momentu honetan liberazioa alkateak hartuko luke, bakarrik jornada osoan. Eta hori beste puntu bat da ere, alkatearen soldata. Alkatearen soldata 58.000 euro, 310,80 eurokoa izango da. Kopuru hau da zehatz-mehatz, orain arte, nik iratze lasak, hezkuntzan nuen kopuru berbera. Nomina bat dago, ikusgai horretik badauka azkenengo nomina, baina kontrastatu nahiko balu edo dena delakoa. Beraz, soldata sartzeko irizpide izan da, horreko lanean neukan soldata bera ezartzea. Eta plenoen maiztasunari buruz ere erabakia hartzeko dago, eta orduan, erabaki bat hartu bazan, da bai argi genuen arratzaldez eta iluntzetan izango zala, arratzaldez plenoak egitea, arrazoiak ezberdinak, baina batetik plenoak irekiak dira, eta beraz irekiak izan da, herritarrei aukera eman behar jakie plenoetara etorteko, eta hori arratzaldez bideragarriago ikusten genuen. Eta eguenetan jartzen, badakite zuek eskatu duzu eguenetan ez izatea, baina eguenetan jarri dugu, beste edozein egunetan ere arazoak suertatu bat direlako, edo suertatu direlako beste ordezkari batzuekin, eta maila horretak ostegunetan pentsatuta geneukan, eta balaxe egitea erabaki dugu. Legeak ezartzen digu 2 hileripen izan behar direla, eta zehaztekotan egun bat dano gure egutegietan eta gure ikusita edukitzeko, lehendabiziko eguena, hilabetearen lehendabiziko eguena. Orain ez dugu horrela bete, uztaila da, beraz horrek esan nahi da, irailaren lehendabiziko eguena, ez dakit segundan, 7, pentsatu da, iraileko 7, ez dakit buruz nahi, orduntxe izango litzateke hurrengo plenoa. Eta, pentsatu da, puntu denak? Kontratazio mailaren... Egia da, arrazoia. Kontratazio maila beste organotxo bat da, udal barruan, hasiera batean antolaketan sartu dutuna, baina egia da, kontratazio maila da, kontratazio bat egin behar danean, lizitazio bat egin behar danean, enpresa kontratatu behar danean, eta iratu behar da mai bat. Orduan, mai horrek eraginaldi hainbat gaiei, horrez esan nahi da. Derrigor ez dukela antolakuntza lotuta egon behar, edo lurradez, momentuan erabakitzen dara. Kontratazio bai horretan, ordezkaritza politikoa badago, baina beti izango da herena baino gutxiago, ez? Talde edo mai horretan dagozan, kide guztien herena baino gutxiago. Orduan, lehendakari izango da Monika Milategi, berak egia da, kontratazio asko, urbanismo hirigintza dagoela lotuta, eta Monika eramaten dagoela gai hori, orduan bera dela zuzenean tekniko horretan. Bokalak, 3 bokal aurre ikusten dira, bata idazkari kontu hartzailea, iratzarrementeria, beste bat Goreti Maia Garai, bera dalako kontuak eta eramaten dituena, eta 3. teknikaria unean-uneko gaiaren arabera. Hirigintzagaz lotura badauka, enei da nintzateke. Euskeragaz lotura badauka, hortzi gehitu beharko genioke, hoxe. Idazkaria, Ima Aranzolo, eta parentesartean, Lorea Zelaia jarri dugu, Lorea egingo dagoelako, gero Ima badakizu beti berak esaten dago moduan, hanka bat gaitzetik hango daukala, eta holantxe geldituko litzateke, frasbazia. Eta ordezkari politiko, talde barakotzetik gana. Ez da guz izendatu behar, gaiaren arabera, tokatuko jatzuelako batzui edo bestiek. Eta, gaur behintzat, onartu behar ziren gai guztiak. Ez da, buskaketarik eta ez da egiten, ziren nahi dire funtzionamendu kontuak erabaki eta datozenak. Ez dakit, beste gairik zegoak ekartzeko daukazuen, komentatzeko. Nik alde dago kontu. Nik jenti entzutzet, zelan guztua dagoen polideportibo, eta alberra guztu, gimnasixu, matxa segituko da. Bai, etxe barri, me pregunto genuen, etxe barri matxa segitza dure. Da, nik ez dopetzetan gazkoa hori zirkutzen dagoen.
Ze beste dana zarratute dagoenez, ez dut genuen, jenti ondo etorrekoa, agostuen hori martxan eukitxe. Ez dakit, ze planteamentu dagoen. Eskal hori sartu zen duen, Okerrezkola Bekainaren eretzia, bertan. Espainiak gazta hori etxik. Bai, berea da, jarri ginen kontaktuen Esporteko gerentiaz, eta eskatu indiakon aurrekontu bat, zabaltzean ingurun eta oraindik ez dugu ezer jaso, eskatu indiako, baino gehiotan numero batzuk eta ateratzeko, bai kosto aldetik eta bai inkluso zabaldu zuen plantamentu da gimnasioa bakarrik, herritxarrek beste gauza batzuk ere erabiltzen da bez. Zabaldu eskero dana, ez dugu, astion oztabe eskatu dutzet, eta izain nago numero batzuk, orduan ez daukagu numerorik erabaki bat hartu aliziteko, hori batetik. Bestetik, eta hori zeuk ere badakizue, gobernuan egosarielako parada teknika bat ditzen dela, eta parada teknika itxea derrigorra da. Zazen edo parada teknika, parautu behar diela, kaldarrak, uran, sistema eta dana. Eta gainera parada tekniko horretan, ez da bakarri galdara azlututako parada teknikoa, pintau eta piztina be konpondo itzen dela, urtero, nahiko matxakaute dauelako. Horrek zer suposatzen da. Abuztu guztian irekita egotea, ez da bideragarria, ezinezko, teknikoki ezinezkoa izango dalako. Orduan, hori badakigu, zabaltzekotan aukerak dira beste batzuk. Edo zelan be, ikusitza zepetan gagozan eta ondino numerorik atarabarik daukagula, gatze egiten jaku orain erabaki bat hartzea. Eta horregatik ez dagoen erantzunik, zain egon garelako erabaki hartzeko numeroen zain, zenbatekoen zain. Eta horrendik, ez daukagu atzo bertan, Matzalenen erantzuna, bai zain nago, ez dakizen numero eta daukagunean, aztertuko da ze kosto dauken horrek eta ikusiko gonke, bideragarri izan daiteken, ala ez edo zelan be, aurreratzen dut, abuztu osoa irekitzei, ez dela izango posible horregatik zen. Hau aldara bai piztinari, baina bestuari xuri eta horregi bai eraiten dut, eta urari. Azkenean piztinara dagoena ura ere da marko da. Berotute bada, hau edo, orduan ur sistema dana, paraut egon behar dugu. Orduan osorik irekitzi, ez da momentu honetan numero deko usenean da erabaki bat hartzeko moduan gago zenien, zalantza barik, aurreko eskairekin behin dugu moduen erantzuneko da eskaira horrela. Nik etxuko gozet ez dala ondo eskari, Iban da behiogu esaten eta aldeko egitzixo dukegune, Baina, ni gaur bertu egon atzoro bai, eta langile esaten da ez da bera zabalduko. Osea, badakizie, esan, esaten dabe, esaten dabe nahi esan, ez? Langileek esango dabe nahi dabena, baina Martxaleni proposamenen jako egia da, eta zeupe esatzen Martxalen, ez dira, entesportuak ez dira zabatzen aldekoak. Numero horrek atzeratzen arrazoia egon daiteke esporte izakolako interesatzen zabaltzie eta atzeratzen ari da? Zena, honik badakite polikiroldi izizena funtzionatzen da den, eta apurat hau da, leze komentatzen da, leze apurat kirola ez apuretzen dalako. Nire esan, parateknikue ikusitxe piztini ez egoerat non dauen, bai edo bai pintxek bida, eta horiek endu bida, eta horiek ulertzen da, nire esan, hori errekartasunien beste aurreko legalizien egin numeroa eta argitagarri piztinik eskatzen da bere paratekniku eta ez bakarrik piztinik arretako langile ezagutzen da denako sondoko likiroldiz izaten dabe itxin bida da piztini hilebete itxien ez hori ados. Sistema bat ipinitxe dau genesizioa juteko etxe barri asko simpliago da eta zabali da eta ure erabiltzen dana eta erabiliko dana galdarape barsi ipinizin, badagoela sistema bat ez da horren beste eukibiak automatiko funtzionatzen da eta nik entzaten dut eta teknikarisekin bertako arkitektu horrean erundabena esasatun da posible dara ez da horreko inora barazoi eta entesporreko langile bat ez dagoen bera supervisio egiteko egun behar bada apur bat bazarrera irtearen apurtxo bat gero da garbitasunen kontratetia eta besterik ordutegi bat proposatu zen, ez dago izartan hori zen biharrik apur bat gozeko turno, datzaldeko turno da bizen entzat apur bat erabiltzeko dana. Baina, diote esan, da etxe barreko modelue guri eskozu avanzoa da,
eta baina izateko guz, askuz be untxe barri da, eta bere zabaltzie posible da. Kostu bat eruten dena, garbitziana eta supervizioana, ez da guztiak eruten, baina sistemi egun inbertzineanekin posible da, dutxak jarripena eukitzie, posible da. Hoi, nien agon ja, nire akartzetxe horretik egon nintzen Matxalena zerretan, numero nik eskatu notzen, gero ja, ez tozten monastik eukitzeko, baina nire esan langile alprez da, sistemi preparaute da, bertako arkitektuk esaten da posible da, nire esan, ondino ez da, egize da, ez egokituen karbitzaileek amototzera gotenek, ondino ez depini, eta saben posible dela bebai, goizeko ordut egiteko automatiko ipintzeko eta ez garbitzaileek emoteko gotenek. Eta ondino ez depini, hori egizia, ondino ez depini hori. Baina nire bai beharrezko da, ze domiketan ez da garbitzaile eta edo berandu etorten da, ez dakit izan, benitzen daukestan biru eta arriskutsu izeleike. Baina berez, preparaute da, posible da, kosti daukena da garbitasunana, eta bi bai, hain ziur esaten dabe, hauzen langile ez dara zabalduko, bai eskatuko neuke arrazoi dute idatziz Matxalen, edo desporrek, barkatu, desporrek esaten dabena, apur bat zeren teknikoki posible. Baina, nik ez dago kontakturik zodeduko. Bai, beste pare bat faktore, hor badakizu giroa ari dela instalatzen zela hona, termostabilizer katxarro batzuk, fotovoltaikaz batera doi izenak, eta horrek ere bere probak eta egokitzapena behar da horrepe egin behar dire. Eta horre bai dagoz lotuta, ez dago bakarrik piszinari lotuta. Eta horrek, asmoe, hortxe parada teknika aprobetsatuta hori egitea. Kiroldegia nik uste dut gimnasiotik arago da, zerbitzu bat ala, eta ezin dugula mugatu bakarrik gimnasioa. Gimnasio bakarrik zabaldua lizeteko sistema horrekin eta bai, ikusiko guke. Baina, herritxarrek danik ordaintzen dabe kota bardina gimnasiora joan, ala beste zerbitzu dena jaso. Eta diferentzia apur bat markatuko leuke hori, holan planteatuta. Langileak prest dagoz lanerako, langileek euren kalendarizuan agosto oporrak epidabez, aurre ikusitxe. Orduan, kasu horretan, langileak prest dagoz, ez dakitze langile dagoen prest, desportek kontratatu beharko leuke aparteko langile bat horrek ordezkatzeko. Lirik esan duen bezala, gehuara lehena, agostun zabaltzeko, intentzioa, asmoa eta nahia daukagunak. Pentsatzen duguna da, ustalian eta sasoi honetan, eta zenbakirik gabe, mai gainean, zuk zeu esan duzu, eskatu eta aukidutzu lehian desporteri, alkatetza laga horretik. Batara kontuak, guk eskatu duntzen, zeuen eskaera eta gero ekainaren dakiz egun zan, nazakordatzen, agendan eukikota puntatuta, eta ondino ez dugu numerorik jaso. Aprendinok pasatu jako, zamezedez behar dugule, erabaki bat hartu alizateko, baina gaur, ustaliak A-Ma-Bi. Kainako gota bederatzi. Kainak gota bederatzi, etorri zan desporteko arduraduna, eta esan jakon, zein zan gure asmoa, zan esan izakon esan inongo momentutan ez geunkonik asmorik zabaltzeko. Ez maiz, berak esazten, bai ikusten dut, zuen asmoa zer da, zein dan. Berak pegak jarri zitzu, hori badakizu, hori holan dala, eta eskatu jako zen horrek numeroek. Numero horrek, zuk esatuz bideragarria dela, nik bideragarritasun hori numero zehatzekin behar dut ikusi. Gainera bak izartute da, eta beste arrazoi bat emango zutez lan izaten da belako. Zuko hori pabetazu izan, ez dut zuitzen agozten pabeta. Bine zizu. Orduan erabaki izartute, zuela eta trimestri ditzen. Osea, que gara niote zan... Erabaki hori hartute da, zego hartu, zan nahi dut hori... Norbaitek hartu da, niote zan, erabaki hartute da gora zen, agostu nahi txebezin dozu horreko, zein maz, erabakia dalako. Bai, baina hortik agostu eken ditzen da, Baina betik etzen da belako. Hilabeteko pabetot eta agostuko hortik ustai hilero, bakarrik ustai ordaintzen da, eta iraili bakarrik. Baina agostuko esaztie ordaintzeko zitzitzen da gimnasio, zimaz, informatibo modu esaten abil, Osa, erabakiziak itxurian esartute da. Ez da erabakiak hartu eta erabakia entesporte bere kabuz hartu da. Salik. Eta ez da erabakirik hartu. Argi izaten dugu, ez da erabakirik hartu, ez da horrela.
Eta gainera, fetxa zehatz batzuk emon jakozan, eta horre... Bai zare, hori iratxe, osea, eurek izen iztotzuenak itxitzen Hori goda da. eta zaraitik hartu zen bide eta beretsi zen zabaltzea, numero zen erako moten. Eta parada teknikie behar zala piztinik bai edo bai. Eta hon piztinik lehen esan dut, piztinik dagoen moduen, parada teknikie bidau bai edo bai. Ez da, derrigor. Nire legan osalanik egotik bai, hortarak inbiko zin inbertzio batzuk, horrekontu batzuk badago izala udaletxean, inbiko ziren, forroa inbiko zen piztinie, eta horren forrete madat hori dana, alan guztiz begul, azte bete, inbiko zen parada teknikatxu bat, inbiko zen bai edo bai, baina, niotezan, erabaki hartu zen, numero gizien zilako oso bajo, niotezan, hori konpartidu bat duen herritartasunien, oso bajo gizien zen, baina, kontu da hori, ginesizora behintzet, noski baietz, urteko gotik, bai, noski baietz. Baina, janke preparote dagoen etxarreko sistema hortan, baina beto, behintzet hori zan, ia posible zan. Ez da erantzun, bai erantzun dabe, guri bai erantzun duzko ez pititzen taletan, oseak ez baietz, baina, zin maz, hau, gauzatxuk gauza bat, datorren urterako espada beste inbertsioa ditzen, ginezizue behintzet zabaltzeko, mesedez eskatuko notzen bai, wifi estabil, ginesizuko puntu bat ipin izan wifi-zean, beste ipin izan plaza barrepian eta beste ipin izan emenatzen. Horrek puntu rebizateko mesedez. Eta aize gorkitu, garbitzak ireztizeko motoregia. Egin gozi pintzen den sistema hori, bai. Jasoko ditugu eta horrek organok hartute. Datorren urteari begira dozelan ben, bizitazio berria tokatzen da, eta orduan honek gauza denak, honetxepiek hain zuzen be, eta horrek herritartasunien landuko dien ganera gaiak izango dira, bizitazio berriari begire, gure desadostasun honek, zizkire desadostasun, adostasunen die. Adostasunen dielako, danon adostasunen dielako, bideratu geure eskutan dago. Beste gozatxo bat, horre antolaketa esan duzu estilalgo izetan, baina hiru batzarrik izango dira estilalgo izetan? Bai ez entzau dugu. Hirurek jarraian? Jarraian ez, ostiral ezberdinetan. Etxe ezer dinosu, egun berean hirurek? Igual, inote, igual logatu izelek edako, inote, ez dakit. Ez dugu... Konzentreten bada gana batera, ez dakit igual, danogaz apur bat, danogaz danetan, ez? Eta igual idea hona izen lehik, ematen ez da, erabakitzen goi bat bai, berbaitxeko ez da. Orduen, dino bada, zenidik ideien arte edo, idea zazpide plenorako horretik batzardiek eitxie, igual tranquil, idea zazpideik zerek urrengoko beste barikuren, beste ostegoren bat, apur bat komedia bat horretik gauza behiratzi ondo eta gero erra juti ez da. Eta iruri jarraian inoz, azkenien ingenu ez, azkenengo konzentrau itxenen duen dara kaputxu bat hortxe, eta nik uste dut igual idea hona izelik. Ereduan, proposamena zan, ereduan, gero kopiatu dugu eredua, esan, hirurek egitea eredu bardinean, denbora mugatua. Gero beste mugaten betzezan, baina hori izan ereduen finketa zegona. Beste tema da ugarikoak asuntoaz, okozen mugataz ugarike, txema ematezen eta guretan dator. Eta txema egotea lurraldean, hirigintzeko gaia ditzen. Bai, txema egon behar da bai doi, hortan adoz. Barikoa zaura herritartasunari segur, barikoa, horre agin daukagu. Lehen berdai, garginei hor atortzeneko negoestenetan egitea herritartasuna eta akatu zan gure Hoxe, lehen zan duguren. Oine unean beharrak ikusten, lan funtzionatzen dugu, batek eta honek denok erreguletan. Eta horre, liberazioan esan komentatu duzuna, pentsatu dugu zuen beste norbaitek hartzia, bigarren liberazioaren bat. Ontsi momentuen hauxe da daukaguna erabakitxe. Aurrerago eta bazak dugu aldatu dahiken, lan karga zelako izan, ez daukagu beste aurre ikuspenik, ikusti. Nik gauza bat nahi dut zuen esan. Dut dago zegien, sartu giza
Facebooken, web, ez dakiz zer, ezin duguen sozial erretzagoa jenti entera da izen. Ni gaur entera hau, Balentziaga zegoen zelako. Hori gaitxik, ezin da bini, edo hor kartelin, bandu bota, periodikun, ez dakitz. Hola, ez que jenti, ez talde zenteretan ezin da etorri. Sareetan zabaldu da plenoa egala, sareetan... Kanpoko panelin beti pintzen da. Kanpoko panelin beti jarritxe da. Baina hor... Hor, oso ofizial danak horri pintxu bai. Da ezin duguen... Beste sozial, entiek erauda izan. Igual, momentzak gure esan... Bandoa, gauza gantzetarako eta bai, ez da. Horre, bueno, apur bat, hori bebai horra sortute, Kristina, bebai izen zan, eta uste dut batzar batzuekin egon nintzena, hortxe urte bari idei goratzen bazaz. Hori konversazioak egin du beste gauzatzen dako, bebai, zeran enterago eta zeran heldu herritxarrena, ez? Eta zan, gauza bat, agenda kulturaleko gauza bat zan, eta ezin zinela enterau, edo besteak ezin izan enterau, eta horrein denduna zan, zabaldu grupo de difusión esaten dana, Julene, hor zabaldu gendun, eta hor esan gendun, punta duen bizinen udaletxean, zure telefono baimena gomizen duen horra heltzeko informazioi kulturako ekintzena, bebai heltzako herriko programazioei etxera, sare sozialetan bebai ipintzen di, ikustoteles formatu barri jarraitzen da, ez da nobedaderik, komunikazioen, baina horre nobeda izan, zuk emoten zen duen telefono eta horrean heltzeatzen egunero. Horre ekena igual da, txertatu bebai pleno dagoenien, ez bide bera, segun ikusko hartu. Pleno dagoenien bebai, hauxe kanpunik pintzen dara bebai, bisaldu grupo de difusión hortan, ez dakit okurritze jate, zebai ziren batzuk esaten dena, Instagram eta Facebook izauki dela, eta hori egixe da, ez dauki batzuk sare sozialak, WhatsApp funtzionatzen da bakarrik, eta horregaitzik izan grupo de difusión hori WhatsApp talderako izan, kulturako gauza pasotzeko, ze askok ez dauki ez Facebook, ez Instagram eta WhatsAppa, mundu guztizik erabiltzen da. Eta ez dakik da idea bat. Eta talde horretan, difusinoetan horretan nik ez dut jakin adibidez, zemate pertsona doz? Zemate... Ez dakit zen, hundia puntetan eta ez dago horatzen zen dago. Oin ez ditut esan seguru, oindala ez asko ipin izan hori. Hori dela asko zen, hilabete eta errapide ipin izala, hile eta zozer izango da, behitxumiko neuka. Hor jentik bere numeru enbon bidau eta udaletxeku gorde. Eta hor da, bakarrik guk mezuk bialtzeko, horrek ezin da bente. Osea, por ejemplo, guk jubilauek. Hor bialtzen da agenda kulturala, Momentu. Ni, por ejemplo, zelan entero neike pleno badagoela. Hori nahi jakin. Osea, Facebooken, Instagram, Zerrak, edo tableru begitxukiot egunero tableru. Hor tabloien bai beti pintzen dela, oin, klaro, nos dakizu sok, balantzin behin pasau. Ointxe hartu gunera bakiz, bakiu pleno egitxi gora bera, honek emoten da belako aurre bezeino bat ez, bile eripen izango dela eta lehenko eguenetan, hortik ja igual daturen bat badaukeu, gitxi gora bera ez, baina egitxe da igual, bai komunikazio bideo horre jarraitzu biogule lantzen eta egitxe da esate sozialak die komunikazio bideoak, baina ez batera bakarra eta igual beste ez hori batzuk ikustia. Baina, bueno, nik emotezko referentzien bat bintzat. Gitxi gora bera, gero beti aldatu lehike, baina, bueno, ez? Horren arire, ez dira nobedadenik egin hilabete behiztaro egulako, baina komunikazio plan bat garatzen hasi gara, eta hain zuzen be, komunikazio plan horretan begitxu nahi dutzagu, hain zuzen be, hori zaeretatik kanpo, dago zen harritxarrak, eta harritxarra asko dugu guz, baserritxetan, eta usuetan bebai. Eta usuetara ez dire, gauza erratizan erdixe pesatzen. Orduan, emon gotzagu danon artien da, emon gotzagu buelta bat, jendik zer nahi dauen. Igual gupitzatuko jendik usaban nahi dabela eta, jubilatu ekarri eskatu zen duen, papelien. Eta papela da, bai, astu ezin dugun euskalexi. Nik gauzatxo bat, epine duzue irainan erenguko eguena. Egungo zuez gauza asko batzortatik pasau beharra, tratau beharra, eta igual ez da egunik onena. Ez da egunik onena. Bigarren astea edo hirugarren astea. Esan da hori holan, bai. Jarreto da gauzak apur bat, batzortatik pasau,
eskatzen ibili bai dokumentazioa partekatu, batzordetan konpartidu, eta gero ja hori da asko zerratza dut. Azken nahi batzu bada, oso ez diezenak holan urgentea ez da harina osan buruzten diteko, esoiko bat bada. Baina, inbiozue, klaro, landu apurbet eta erabaki bat hartzeko edo pentsetako zer diktamen edo zer nahi duzuen proposatu plenorako aztien guten zureako, ezagutzeko gaia pentsat. Zuk ezagutuko zuz, egon gozara gugazia guztu be bai, eta ekakitu non gozara, baina egoen danak, eta batzorde berezi bat egiteko. Bai, Luisek esan da, eta zortzera bat adoz. Apur bat espaziotxo bat ez Tipo batzen batera, hobeto zan, edo zelan be, oina zira dalako, uda de tartien daudelako, baina gero, oitxura hartzen badago, bai, jakin lego eguena eta bile oina zira, ba hori azira dalako, baina haizu zure Kristinak esan dara, eure buruen badauki bile egipen eta jabete inparretan, eguek lehenena, jentia jakingo leuke, gero pleno egune da. Gure jendetan txartatzeko. Eta jendetan, listo, ez da? Bueno, jese kondo pasau eta... Bai. Ondo pasan dena ondo jondizera eta... Dana ondo jondizera. Bai. Ondo pasau, gonbidatute zagoze badakiz ordezkari politiko hemen txupina zuen izen eskero. Hemen egongo da dana Artibaiko futboltaldia beteta, ez da leku asko egongo da. Eta, hoxe, era ondo jondizera. Hori.